Kaixito. Kaixo, Josune, ze moduz? Ondo? Aspaldiko, zelan? Bai. Gara? Ondo. Bai? Prest, elkarrizketarako? Oi, venga, bagoaz. Horrela orduan. Bai. Lehenik eta behin, nor da Josune Irabia? Ba naiz, batez ere Amurrioarra naiz, ez? Bertan jaio nintzenetik, nik gainera oso atxikimendu handia hartu diote herriari eta gustoko dut. Saiatzen naiz ahalik eta bazter gehien ezagutzen eta pertsona gehien ezagutzen, ez? Eta orduan nik ikuspuntu horretatik esango nuke nahiko apala naizela, bertan bizi naizelako eta hemen dauden egoerekin sufritu behar badut, sufritzen dut eta osatu behar badut, osatzen dut, ez? Orduan oso herritarra eta beti izaten dut munduko herririk onena Amurrio dela, ez? EAJaren ildo nagusiak udal programan zeintzuk dira? Batetik izan nahi dugu herritarrei begira, gure ustetan badaude elementu batzuk oso importanteak direnak, ez? Eta beti lotzen dugu gaurko bizitza kalitatean dagoen egoerarekin. Proiektu batzuetan aritzen gara, Amurrio lagunkoia, ez? Mugimendua dago, baina badaude beste elementu batzuk gure ustetan nahiko kezkagarriak izan daitezkenak eta badirenak edo, ez? Eta horietako bat da lana, ez? Euskadi mailan egoera nahikotxo ondo doa, baina esate baterako gaur egun ohartu gara eskualde mailan ez goazela ondo, ez? Eta orduan bereziki horri egin nahi diogu erreferentzia, ez? Eta orduan behatoki bat osatzen ari gara, jakiteko zehatz mehatz zer dela eta hemengo jendeak ez du lanik egiten hemen. Industrialde mailan ere, proiektu batzuekin gabiltz industrialde kudeatzeko proiektua direnak, gizarte arloan hobetu nahi dugu, herritar zerbitzua jarri dugu martxan, baina batez ere gizarte arloko kontuetan kezka dago. Emakumea da ardatz bat, gizartearen ardatza gara, ez? Nik uste dut aprobetxatu behar dugu emakumea dagoela erakunde baten aginpean, ez? Identifikatu dugu emakumeen gune bat, edo guneak sortu behar direla eta horretan ere aritu nahi dugu, jardun nahi dugu eta datozen planteamenduan bentsat programa nolase daukagu, ez? Bestea da lurra, ez? Kokapen horretan daukagu hirigintza arloko plana osatze bidean dagoena eta nik uste dut berehala amaituko duguna. Daukagu ibaia, ibaiaren egoera ez da ona eta bultzatzen jarraitu behar dugu. Hori da, erronka nagusia. Ardatza izan da, gero horretan ere identifikatzen dira berehala lan direnak, ez? Eta esate baterako hor daukagu parke lineala, gaur egun ohartu gabe elementu vertebradore bat dana. Beste gauza batzuk ere identifikatu ditugu esate baterako. Trengeltokia osatu behar zen eta proiektua amaituta egon behar zen 2018an, eta ez da gauzatu. Trengeltoki nagusian egin behar da, aksibilitate lanak egin behar dira, eta ziurtasun kontu bat ere badago tartean. Beste elementu bat, merkatu zaharrarekin zerbait egin behar da. Eta pentsatu dugu, izan daiteken lan bat izan daitekeela hor daukaguna sendotzea, espazio edo gune zabala osatzea, erabilera anitzekoa izan daitekena. Beste eguneko zentro bat egin behar dela. Pentsatzen dugu 15 plaza baino ez ditugu, 10.000 biztanle dituen herri batek gehiago beharko ditu, zerbitzu hori oso ondo dagoelako eta eskaera handia da. Landatzuri etxean egiteko ekipamendu berri bat, behar diren diru laguntzak eskuratu nahi ditugu berri bat egiteko. Eta gero udala baina barrutik, ez? Herritarren arreta zerbitzu jarri da, arlo konkretu batzuetan berrikuntza egin behar da, gobernantza, gardentasuna, hor ditugu proiektu asko eta aritzen gara horretan jarraitu nahi dugu horiekin, ez? Euskararen esparruan zein da EAJaren proposamen? Euskarak egon behar du kalean. Herritarrei euskaraz aritzeko eskubidea bermatu behar zaiela, erakundea garen neurrian beti ere hilbide horretatik joan behar dugu eta badago beste elementu bat. Eta da, gizarte arloan ematen dena, euskarak esan dut lehen egon behar du kalean. Orain Euskalgintza Kontseilua dagoela, hor hainbat eta hainbat eragile daude, batzuk taldeak direnak, beste batzuk norberako edo pertsonak, ez? Baina, osotasun horretan ere, nolabait edo, bultzatzen ari dira eta oso ekimen politiak osatzen ari dira, euskarak gero eta presentzia gehiago edukitzeko. Erakunde moduan, olakoetan egon beharko dugu beti ondoan
laguntzen, bultzatzen. Zergatik bozkatu behar dute Amurrioarrek Josune Irabionen zerrenda? Bueno, Josune Irabionen zerrenda da herriaren zerrenda. Hor benetan nik uste dut konpromiso handiko pertsonak daudela zerrenda horretan, eta ni ezagutzen naute, eta ni bezalako jendea da. Esan dut jende apala, langilea. Horregatik, nik uste dut batez ere konfiantza ikuspuntu batetik, nik uste dut herritarrengan konfiantza hori daukagulako, nik uste dut eman beharko zaiola bozka Amurrioko EAJ-ari.